Joseba Ezkurdia. Bejon dizula, zorionak. Eskerrik asko. Nik uste dut, Lauterdiko txapelketen finaletan urrezko orrialdea idatzi duzuela gaur biok ere. Bueno, zait, guztua. Fallo batzuk ondia, baina nik uste bikerri mondi jokatu dula, bata beste asko segitu deu. Fizikoki oso partidu gorra izin da, ez? Hortxe bi gibili dira, bi tanto behaurretik, ni aurretik behatzetik, hortxe, gora berak, bukera ino partidu estu gorra. Bukeran bitxapa, bat nerea kontrat, eta beste alde, eta gizan oso bozik irazita. Ari zara gurtzen, zure ingurukoak eta, bueno, eskerrak emateko badauzkazu, baina zuri eskerrak emateko ere bai, hazen olako finala. Bueno, ez da, eskerrik asko. Guztua, Kristo nik uste partidu gorra indeula, ritmo hondikoa, akatsak egon du die, baina ritmo hortako baduta normala, ez da, eta nik uste txapelketan induten partidik igual, hobetena, jokinek ikeragarri nik uste jogatula, elkarri izan dutela igual akats batzuko beste indet jau, baina normala da, ez, ritmo hondin, eta abiadura hondin, da, bueno, egizan guztua, eskertua, torrien jende guztiri, animo guztiri, eta behintzat guztua txapelakin. Hasieratik bukaerara, naiz eta matzen zuen tarteren batean, lehenengo zatian oso sendo ikusi zaitugu, baina noski, halako ritmoan, 22. tanturaino iristea, benetan zaila da, eta izan dituzue gorabera batzuk, 3 tanto goiti bat, 3 tanto goiti bestea, baina partida ez da utzi, azkenean tanto bakarreko aldeaz. Bai, hor bueno, hasian, sensazio honekin, pelota ongi sartzen uneskon, dominaitu dut baina, bueno, beak tarteka horri alternatzen ibiliga, ritmo zeinek jarri, zeinek gaindu, hor tramo baten igual eskubia gehitxo jogatu jot, jokinek ja horri txutxetziten miskat eta hor pixkat pasa indit ez da, baino ez. Bukeran partido zaildu intzate meretzita amasei galtzen, baino baneki momentue buruz eusteko azela, gorra izan behar nuran burukin. Gaur esan errestoan oso ikusi naiz, pare bat utzizkiot hor bukatzeko, baina bestela zabalduz, alture banez oki erantzun dio sakeri, eta alde hortatik oso guztu ez, eta gehizaten bukeran ja sakeri de, hilo bizi eman iten nion, da bukeran bitxapa ez da, bat kontra beste alde, da egizan azkeneko txapa ikeragarri ongi haitutela. Bai, pentsatzen dugu. Halako altan burua Josebak, zer nolako funtzionamendua doka, entzun dizugu noiz edo noiz, orain oso berare ez duzula egiten, berbada oso gurare ez, baina gorko partiderako nola joan den ikusita presioa talakoak ere, bai, entzutea hemen zaila da benetan, zaleak ere hemen inguran ditugu, eta pozoraietatik musika derrare bai, baina elgar entzuteko lanak ere bai, Joseba esatera eri nintzen, bueno, presioa talakoak edo somatzen dira alakoetan, edo, bueno, zuk garbi zenuen, bukara arte segi eta segi. Bai, banekin, presioa beti dago, ez? Partidu honetan aurreko tantutik bukera ino, baino. Bukeran amaseitan emeretzi atzetik, eta banekin, neren seitu barren nula, esake irantzuten esatuten bezala ongi hain nintzen, eta banekin, sake hartuzka aukera gizango nitula partidu hori buelta bateko, ez? Da hor, bueno, segi indet, beak gauzak oso zail jarrizkit, eta ez duzion gauza ez da, baino egizan, konfiantza banulan ere burukin. Banekin onkin niola, fisikoki onkin nion oa indikan, nekatua baino ongi ikusten ditzen, eta horrek animoz errezta hoizten launtzen dizu. Ez da egizan, bueno, ja bukaeran ja karo kruzten esaten den bezala, alde bateo bestea, 21 eta 22 izan ditut hor, tanto batzuk, o pelotazo batzuk tanto abukatzeko, baina, bueno, beak asko defenditu tanto hortan, eta, bueno, bukaeran ja hilo bizi, kaleo bale, nire alde botada, eta egizan oso guztua. Zu oso ondo, Joseba, jokin ere bai, oso ondo. Bai, nik uste bai, esan dutena. 21 bana beterretin itxeko, nik uste ritmo hondin bi jogatu dula, akas batzuk egon du die, baina partidu hasieran esan duguna ez da, detailetan ematezun izingo zela partidu erabakitzeko aukera eta holaxe izin da, ez? Gero batzutan igual hausteko aukera izatea, o haustea partidu, baina gaur ez da hautsi, bi tanto aurretik, bi tanto atzetik, biko holaxe biliga, eta bukera arte emozio betetako partidu eta gizan, bueno, guk jokatzeko horre gaudela, baina kanpo dik usteko etzela jarra izango ez da, nik uste anaia ez da, baina ama, arreba, aitea, denak entzuen harri basatuko. Joseba, txapela buruan daukazu, eta Euskal Telebistako mikrofona askoan ere bai, nori, hasi zara esaten, baina nori, ze esan nahi duzu honetan, nori eskaini nahi duzu, nora jo nahi duzu? Bueno, betikoa ez, eunero neratzen dauden persona guztiri, nahi launtzen diaten guztiri, eta betikoa, ama, aitea, arreba, denai, eta irukak horratu bai, lehen guzuek gaztezi, juntzena lehen urten, aurtengo urtarrien osoa batxik juntzena, da bi hoientzako ez, bi hoiek beti maitatu esentitu naiz, beti seitzen ziten atzetik eta bat izan behintzako. Dauten tokitik bultzak arituko ziren. Eskerrik asko.
Joseba, hirugarren txapela duzu, eta hemen Bizkaian lehenengoa. Esan eta esan aritu gara azten zehar, aurreko biak jokin irabazitakoak Nafarroarenan, bueno, orain Bizkaia pilotalekunetan ere bai. Bai, guztua, biak esan dutena ez, igual, jokinentzako behar zen frontoi hau, frontoian karakteristik baina, bueno, etzeon eskusik, partio hasieran Ruberekin behotzen nahi nitzela, esan diot, orain arte hemen ez dutela finalik galdu eta gaur ez nula nahi galtzea, eta behintzat pozik ataka gaitxetik, frontoitik, galduta de nahi nun derela nahi nezkio, guztuan nahi nun joatea itxea, pena beti izitea, amorrue beti izitea galdutako gane, baina behintzat nire gala nahi nezko frontoin beste sensazio bat egituzta itxea, ez eta bueno, gaur nire lan nahi, da behintzat irazita txapelakin, zeinek esan ez, Aitor Elorrin kontra galdu nuen behar sainen zeinek esan, gaur txapelakin ikusiko nintzenik, baina bueno, pelota horrexekoa, boru bileda, buelta somat ditu, eta esan pozik. Eta esan dugu, hirugarren txapela duzu, bestela bosgarren ere bai, bueno, Palmaresari ari zara osatzen. Buruzburukoa galduta zendian, baina, bueno, buruzburuko hori ere behar bada etorriko da, 31 urterekin oraindik ere, Palmaresa dida batean ikusteko moduan ere izango gara, eta zu ere, bueno, hiru txapelekin ari zara jendea harrapatzen, beste, gaurko galtzaile ere bai, Jokin Altuna, bidea egiten, Joseba. Bai, guztua, egin esan inorri harrapatu ez harrapatu ni nire bidea nahi ditan, ni nire lana ongitan nahi dut. Eta guztua hain naiz sentitzen ez da, aurtengo urtea ikeragarra izaten nahi da, buruzburuko finala galdu nun, baina udara oso sensazio honekin, aurten lauterdikoan bai, bi final, eta guztua ez da, egizan egunero entratza dugu goi hortan alik eta denboa gehiena, burruka gehiena emateko, da hortatxe saietuko gara, ez emendik aurra bai. Eguneroko lan hortan, sinisten dugu, ekipo izugarri dauket, lan handie dauzket, eta egizan holaxen nahi dela seitzea, berurte askon. Helburu lortzeko aukera dauketen, goi hortan euteko, da buru belarri hortan saituko gara. Horre kantxan, hemen inguruan ere zenba jende ez da, gaur plan edara daukazu Arbizu aldean, Bai, ezin hobeak izan guztua. Hau ospatu barra dago. Bai, hemen. Bai txapela, bai finalak, ez da egunero jokatzen, baloratu beharra dago, da egizan iken den lau guztiek gaur, otzen betxatu eta guztua nola, baina momentuok ospatzeko dia, zelebratzeko, da dudik ezin gaur ongi espatuko dula. Txapelak ez dira egunero jokatzen, baina 2011an zuk txapel bat eskuratu zenuen, eta berbada berezia da, alegia orduan Elgetako buruzari naiz. Elgetako finalari buruzari naiz 2011 jokatu zenuen hartaz, eta bueno, behar bada handik ere ikusten zen zerbait ikusi irudiotan, behar bada Aitor Mendizabal irabazitako orduan, irabazitako txapela hartan ere, bueno, lauterdian ematen zuen Joseba Azkurdia zerbait izango zela, Bueno, bai, guztua, imagin politiak ez, aspaldiko, Ja, zahartu da, ikusten nahi zotik ikustitea. Bueno, eta maik urte horren beste zira, lasai. Zorroitza ben politiak. Egizan hasieratik, lauterrin bastante guztua sentitu izan duen zela, da egizan Elgetako txapelketa afizetu mailan zeo nobenetakoa zen, da kriston poza bantzu doi iraztek. Joseba, amaitorretik, badira inguruan hainbat ezale, eta, bueno, ikusten da, hemen ere estima berezia dagoela, eta txapelko zeare bat zegoela Arbizu alde horretan, Bai, esan buruzburuko finala jokatzeko aukera izan du nuen, goza hundi ez hola, nahi ginen txapeloi lortu etzen ahal izan, baino kriston oroitzapena dauzketa un hartatide bai ez, kriston jendeen maitasuna, jendeen gertutasunak iragarri notatu nuen hortan, eta galdu irazi hau politia da, ez da, eta hau da, pelotatik ematen den gauzik politiena, eta egizan gozea bazeola, gozea nula, txapel bat lortzeko berriz, eta egizan lortuta ikeragarri pozik, ez eta egizan hirugarrena, lauterrin lehen esan dutela zeinek, esan ez, oin dela hilabete terdi txapela burun izango nunik, baina lan hain dugu hau lortzeko, eta egizan oso harrona olanen burukin. Bueno, nik uste ikaragarri izan du dela gaurkoa, Joseba, bikaine, ikuskizuna aparta eman duzu ez, zorionak horregatik, zorionak txapelagatik, eta nik uste lehen pilota oso goien baldin mazegoan, gaur Jokin Altunatazuk, oan jiken gora gutziko duzuela, eta akats bat bai indozo, Esan dozo partidun zehar akats batzuk izan du dela, baina ez Joseba, oso akats gutxi izan du da, elkarreri oso gutxi eman diuzue, oso gutxire, eta benetan historiara pasatuko den finala izanen da, eta zorionak eta galdera bat bai nahi nioke, bai iduitu zaiu oso erasokorta ikaragarri jokatu dozola partidu guztin, baina bai egia da atzetik zinoa zenen 18-16 edo 19-16, hileo bizi joan otezan pilotan bileta bukatzea, hori iduitu zaiu kanpotik eta berra ala zen, makinekin zeo zeitzein dozon, alegia esan ez, baina, guain da momentu eta aurrea doatzea, pistina betea egon edo utxon, ala izan du den. Bai, hor fisikamente ongi ikusten nintzen, da bai tramo baten igual, pixkat ez, erasokor jokatu, baina igual bai momentu dut pixkat pauso bat atzeain da pelota kolokatzea gu naiz da.
hor ja irutantu atzetik jarri nahi zenen, beha baino sensazioaren fizikoki hobekin nola, eta esaten nuen ritmoan nik jarri behar nula, nik jogatu behar nula, da galtzen manunen nik nahi nuneran galtzea nahi nula, ez da, eta gizan bai hor erasokor puntxu bat gehiago jarri jotela, txapa gehiago aurkitu ditut, gantxo bat, bolea bat, limitea gehiago jogatuet, da kaldeo bale imitera pixka momentu hortan ez, da, bueno, bale eta zait, eta pozik. Ikaragarria, Joseba. Eskerrik asko, Abel, eskerrik asko. Olatz, zuk ere izango duzu zerbait esateko Josebari. Bai, bueno, lehenengo eta zorionak, dako txapelketia itxi batez be, eta nik galdetuko zuten ia balorazioa izen dan, bai txapelketina eta urte osona, azkenean, bueno, zuk izan zuna ez, txapela galtzetik Balason kontra galdu, oin irabazi, azken balorazio bat edo zelan izango zan urteena. Bueno, balorazioa nik uste oso arro, oso, zait orgulloso nere burukin, zati Xabikin hasi nintzenen parejetatik aurrea, lehen urteko lauterdikotik aurrea, sensazio oso nahi ditut, beti izan ditu partidu bat, bobeaga bezka txarragoa, baina urte guztien regularra izan du nik uste, da horri importantzia handi ematen diot, ez da egizan oso guzta, eta batiz bat buruz-buruko finala galdu nuren aukera handi ez zion bera iteko, tensioa geisteko eta maila geisteko, baina burun sartu ziteten lauterdiko Nafarrokoa nahi nula, txapeloi lortzeko naldua, eta hori nahi nun lortzea, da egizan aliziente horrek eutxi ziten tension putu horri aguantatzen da fisikokiak egon ginean pixkat luzatzen, ez da egizan urte balorazio oso onarik uste, guztua, eta egizan momentu bizitzeko entrenatzen deula, da holaxe nahi dola seitza. Ea Pedro Marizarokan galdetzeko Josebari. Bueno, zorionak eman, egin dago partidu bikainaetik, eta nik esango nioke, alde batetik, txapelketa hasiera esen duten ona izan, ezuk, ez da altunak ere. Eta finalera, sasoi puntu bikainean heldu zarete. Zer egin duzu horretarako? Bueno, lana. Lanik abestago ezer, lanik abestago ezer. Ez, egizan beti saiatzea hiru partidu izaten dira ligian, da aurreneko partidua tope aiatzea zaila izaten da ez fisikoki. Eta egizan entrenamentuiko benak txuriz izaten dira, da partidu beti beste ritmo puntu bat ematen dizu. Eta egizan ni notatu eta txapelketa honetan partidu fisikoki hobek ikusten ditzen, kantxan kolokatu da bai, da sensazioak partiduz partidu hobetzen jutu izkiten. Eta esan, danela kontra sufritu inun, enitzen sensazio benakin jogatu, baina irazi inun, da partidu horrek moral handi eman zitela ez da. Eta gero ja, lason partidun ja soltau initzen, libratu initzen bizkat, eta hortik gaurra behik esan esperantza nun partiduz partidu ritmo hobea ematea, maila hobea ematea, eta egizan olaxe izin da, olaxe tokatua, eta banekin gaurko finala iraztan bali manun, esan nun ez da, entrevistatan, inbehar nun txabelketako partidiko bena, inbeharra naukeula, ez da, eta olaxe, jokinak olaxe segituit, eta inin beharra izan dut txapela lortzeko. Olatzekin zerbait aipatu duzu, Joseba, alegia urte honetan atzera egin behar dugu. Binaka, playofferaino, Xabi Tolosarekin, eta gero, bai, buruz-buruko finala, bale, galdu, baina iritsi, finalera iritsi, eta finalaren ondotik, da, ikaragarria izan da, Mastersa, Lauterdikoa, Nafarroan, Donostia, Gasteiz, alegia, urtea, benetan, ez dakit, nomaiten nola gorretzeko modukoa, Joseba? Bai, dudik gabe, oso guztua, oso pozik. Playoffetan Tolosakin galdu egin, baina Binaka induten partidiko benetako igual, eta Tolosakin ikeragarri guztua jogatu nun, Binaka txapelketa. Hemen buruz-buruko ari gara ikuste, baina noiz esan duzu, galduta ere, ez zuenela bere egin, berriz ere segi, eta gero ikusitzen nolako uda etorri zen, beste uztailaren 7ko txapela. Bai, eta oso pozik, hor momentu hortan, egi esan, bai bestu horretan guztu initzela, nehar malko egarra botan itun, baina behar nun ez da, tensio handiko partidua, ongi iristen nintzen eta golpe handi izan duzen, baina buruz gogor izan du nintzen, hor astebeteko deskanso hartu nun, eta indarberretut etorri nintzen da, egi esan, udara ikeragarri ona, oso guztu izan dula, laut torneo irazita, eta masterra, eta egi esan, oso pozik, ez da, egi esan, lauterriko haude, mimo handikin prepatutela, eta pozik. Hemen, ari gara ikusten bai, Lauterdiko hor etorri zen, Nafarrokoa esan edugu lehenik eta behin, eta gerora uda partean, izan dako sari horiek, ez da, Mastersa eta Gasteizkoa, Donostikoa, hortxe, uda partean egindako lan horren fruitua esango dugu, ez da. Joseba, baditugu zure inguruko batzuk, ez noa pista gehiagin matera, baina zure inguruko batzuk akoratu dira zurekin, eta egin dizute alako opari bat, argazki bat aitzaki hartuta. Ikus ditzagun eta ea zer diozun. Hay uno en la que es el año en el que José empezó a trabajar conmigo
Pues intercambiamos un poco los papeles, ¿no? Joseba me hacía de entrenador a mí, íbamos al frontón y estuvimos jugando a la pala. Yo decía, échame aquí, y entonces él me echaba y yo tiraba. Y luego también la primera chapela, pues creo que fue especial, ¿no? Fue un poco su explosión, el coger el confianza y sentirse que podía ganar y que podía estar ahí entre los mejores. Y por supuesto esta, ¿no? Que para mí es la mejor porque es pues los cuatro juntos como somos, como un equipo, y alegrarnos por el éxito de todos, ¿no? Nik aukeratuta argazki hau, bueno, Josebakin hemen ateratzen naiz oso irifartxu, ezin nion irabazi semifinaletan, aurtengo San Ferminetan. Hor ikusten da ez dela bakarrik frontoian garena, eta nintzak Joseba da esaten dena anai handi bat bezala, eta bueno, vinculo ikaragarria egin dugu. Bueno, y aquí se nos ve incumpliendo un poco las normas del entrenamiento, y en esta pues el verdadero Pello y el verdadero Joseba entrenando. Zorionak Joseba, bueno, asko kosta da ona llegatzea, baina orain zu daukazu txapela buruan, eta bueno, zoriona handiak eman, orain ospatuko dugu gustora, pena bat izan da nik ez irabaztea txapela hori, baina bueno, asko poste naiz, eta esan dudana, orain ospatuko dugu elegante. Bueno, hortxe ba, Josebari eman ez zioten ez usteko hori, bueno, esaiguzu, nortzu dira, aurkezpenik ezakik behar duten, baina nortzu dira. Bueno, eskerrik asko behinik eta behin olako oparingatik. Eta bueno, azkenen bazen dien, lankideek, launak, familie, dena. Behaiekin pasatzen dut, ordu bilena. Bati semifinaletan faena eginda zaude, bati semifinaletan Pellori alegia, baina, noski, batek aurrera egin martzuen da zuk egintzen nuen. Bai, egizan ba, bueno, bendik aurran ikusten momentu eta partidu gehiago izango ditugu olakoak, momentu nirazitako esan nionez, bueno, badauko ja esparrina finaleako, baina ez, kriston horremana dauke Pellokin, anaia da, familie, da bai Ruben, bai Carlos. Bai gabe nitzela hemen izingo, olako momentu biziko, eta egizan ba, pelotak eman ditzen momentuiko benak, launiko benak, eta egizan ba, esko eskertua. Gu gaude zuri eskertuta Joseba, baita Jokinien eman diguzuen finalagatik, eta gozatu, txapela zurea da, eskerrik asko! Eskerrik asko zuei.